elkarlan baten berri ematea gatozkizue, Foru Aldundiaren eta bestetik Kutxa Fundazioaren arteko elkarlana. Azkenean, Biozientziak Gipuzkoa Fundazioak egin nahi duena da, bi erakundeak elkarlanean ipini biozientzien arloa Gipuzkoan indartzeko. Guk uste dugu etorkizuneko sektore badala, eta gaina Ris3 estrategia horretan atal nagusietako bada, etorkizuna enfokatzen duena. Beti esan izan dugu, Euskadi oso txikia dela, eta bakoitzak bere ainezkeo bide txarretik goazela, inoa ez gehala iritsiko noski. Orduan, beharrezkoa deu indarrak batzea eta elkarrekin lan egitea. Horregatik, Foru Aldundiarekin bat egin deu eta elkarrekin lanen jarraitu nahi dugu.